Arratsaldeon, gaurko elkarrizketatuak etorri dira, Koldo eta Abel dira, Altsasuko gurasoko kideak dira, eta datorren hilabetean, irailean zehazki, izango den epaiketari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon biei. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon, bai. Bueno, espektatiba berri honekin, eta bueno, zabedea behin betiko aldaketaren bate ikusten dugun. Esan bezala, irailean, auzitegi gorenean egon gozarete, bertan rekurtsoa egin behar den epaiketari buruz bertan egotera, ezta? Zer suposatzen du berriz ere epaiketa bat batetik pasatzea? Bueno, urduritasun asko, kasu honen inguruan nola jun diren gauzak ikusitak eta hori, pues gehiago, ez? Ez eta oso bortitza izan da hasieratikan eta bueno, pues espero dugu konfiantza asko daukagu, aber aldaketaren bat ikustea, eta bueno, pues ez da normala, nola jun diren gauzak eta pues eta ez da normala gazteak kartzelan egotea istilu bat egingatik eta bueno, gomien tartean jarriko dugu istiluarenaz eta ez dakigu zer gertatu zen eta epaiketa Audientzia Nazionalean izan zen epaiketa pues ez zen deus ez argitu. Orduan dena zalantzetan dago eta bueno, pues aberria aldaketa ikusten dugun. Bueno, nik esango nuke pixka bat itxaropenak, ez? Beti gure prozeso luzea izaten ari da, ia hiru urte beteko dira, baina itxaropenak ez ditugu inoiz ahaztu behar eta beti esan dugu hasieran gure prozesu bagenekien luze izango zela ikusita nondik zetorren eta jartzen genituen gure itxaropenak gorenean. Badakigu gorenak ere zenolako erantzunak eman dituen beste kasuetan, baina beti hitz egiten denean justizia eta epaiketari buruz eta epailei buruz beti gorenarekin esan da izatekotan zentzudunez edo jokatzen dutela eta hori da gure itxaropena. Baina ezin dugu ahaztu ere Madrilen eta Audientzia Nazionalan gaudela gorenak Nafarroako audientziari esan ziolako ezetz eta eman ziolako Audientzia Nazionalera. Orduan da kontraesan bat, alde batetik beldurrez, badakigu ere zertan datzan historia, baina bestaldetik itxaropena. Kasu honetan, aurreko epeketan ez bezala, akusazio partikularrek ez dute rekurtsorik egin, bakarrik defentsak aurkeztu ditu rekurtsoak eta hori dela eta auzitegi gorenean egongo da epaiketa. Nola ikusten duzue akusazio partikularraren errekurtsoak entzea? Bueno, desproporzioa hasieratik hor dago gauzatua. Desproporzioak bizi izan dutela gure kasuarekin eta bizi izan dugula beraiek ere badakite. Nola den posible probari gabe eta benetan gauzatu gabe eta frogatu gabe nola den posible bi urte eta hamahiru urteko zigorrak jartzea. Orduan, elegitea jartzen badute ere izango litzateke guk entzun diogu eta komunikabideen aurrean Ordoñezek esan du, Consuelo Ordoñezek esan du, bueno, guretzako ere jarritako zigorrak haundiegiak dira. Orduan, elegitea jartzea izango litzateke, bueno, mingarria baino gehiago. Ez dakit igual egin duten, ja kasua hain puztuta dagoela eta bizkatere protagonismoak entzagatik, nola ikusten duzu, Koldo? Dakite, egia esan, ezki, berek esan duen bezala, bi alde daukagu, alde batetik kasu honek hartu duen dimensioak eta hori erabat desproporzionatua dela, gut betidanik hasieratik eskatu dugu justizia eta gauzak bideratu behar ziren bezala. Hori ez da egin, hasieratik. Bai gazteen gan, bota duten injustizia guzti hau, eta bai herrien gan. Eta herria baitere jaso du, eta hor gaude baitere. Eta honek horrein kontrastana edo bi ikuspegi desberdinetatik ikusita eta hori alde batetik.
aldaketa behin betiko lortzen dugun edo lortzen den eta ja eske ja ezin dugu ja gauza gehiagorik egin landu da bazter guztietatik eta bueno pues Nik esango nuke baitaren hasieratik esan dugula hau muntaia judiziala mediatiko eta poliziala izan dela. Orduan muntai horrekin bilatzen zena zen mendekua, mina eta eredugarri izatea. Orduan nik uste dut jarritako helburuak, beraiek jarritako helburuak behintzat bi bete dituztela. Mina sortu dute, mendekua ba, sortu eta eragin dute. Orduan hori lortuz gero gehiago egitea zer. Beraiek lortu dute nahi zutena. Baina bestaldetik nik uste dut efekto bumeran sortu dela. Gizarteak ikusi du hau injustizia, bueno, galanta izugarria izan dela. Gizarteak sortu du mugimenduak, elkartasunaren mugimendua, eta gizarteak ere ikusi du ezin dugula etxean gelditu. Atera behar dela, aldarrikatu behar dugula justizia eta denon artean lor dezakegula baita ere injustizia honetatik ateratzea. Orduan, bueno, nik uste dut badela garaia baita ere irailan, naiz eta ja injustiziarekin bizi, badago modua ja irailan amaitzeko, nahi badute, amaitu dezakete. Bai. Arrita garbi ikusi da, bueno, egin diren ekintzak ez, manifestazioak eta hori Nafarro mailan haundienak egin diren manifestazioak, kasu honekin lotuta joan dira ez. Orduan, klaro, bizi garen garaietan eta hori olako kasuak estatu batean gertatzea, bortitza da, gogorra da, eta bueno, ja behin betiko guri tokatu zaigu, ja bizi izan duguna bizi dugu, baina ja hemendik aurrera baita ere gelditu nahi dugu edo gelditu, bueno, pues gizartea gelditu nahi du ja behin betiko pues gertatzea horrelako istorioa, ez? Zehazki epeketa honetan zer lortu daiteke? Alde honet honenak ikusita eta txarrenetan egon da. Zer lor daiteke askatasuna. Nahi badute, ba, askatu dezakete. Ze frogak eta frogatuta zer gertatu zen eta beraiek esaten dutena ez dago frogarik. Epaiketaren zehar ikusi da, bai jarri ziren, bai froga dokumentalak eta testigoekin eta ikusi zen argi eta garbi ezin zela frogatu beraien irakurketa edo beraien planteamendua. Bestaldetik badaude baitare agarrabanteak eta jokatu da horrekin ba, zigorrak onditzeko. Hor badago agrabante bat oso eztabaidagarria dela eta da ideologikoaren aldetik planteatzen dena, hori Guardia Zibilaren taldearekin ezin da erabili agrabante hori eta hori badaude aurretik beste epaiketak nun ikusi den, badago baitare Europatik etorritako bideak edo planteamenduak ez direla onartzen. Orduan hori lehenengo askatasuna, baina hori ez bada lortzen, lor daitekena da jeistea zigorrak. Eta ezin dugu ahaztu ja hiru urte daramatzatela eta beste batzuk urte bat pasataia bete dutela. Orduan jeisten badira zigorrak lor daiteke baita ere askatasuna. Orduan guk buruan daukagu askatasuna eta nahi badute askatu dezakete. Eta ez dugu eskatzen gainera beti esan dugu impunitatea. Baina ordaindu dutenarekin, desproporzioak bueno, erabatekoa izan da, eta benetan askatasuna da lortu eta eskatzen duguna. Bai. Belek izan dako lotuta izanik, baita ere, pues bueno, ez da logikarik hasieratik eman zioten tratamendua, kasu honi, zergatik ez da ikertu behar zen gauza bat, zeta, bueno, ez da interesatzen, zeta ikusi dute peketan gezurra hutsa zeudela, kasu honen inguruan, iztilo horren inguruan, gezurra kutsia zeudela, eta bueno, eta ez da interesatu ikertzea, gu hasieratik izan genuen ikertu, eta bueno, gertatutako neurrian, edo gertatu zen neurrian, pues epaitu edo zigortu, ez?
Baina ez, hau ja hasieratik handia bazegoen idatzita eta bueno, pues horregatik junda kasua hartu du dimisio on dimisio hau eta horrela junda eta horrela hartu du herriaren erantzuna. Garbi gainera ikusi da erabilera politikoa. Ez dago egunik nun edo Ciudadanos edo PPek erabiltzen aipatzen duela gure kasua. Ja da mamu bat edo ba edozein gauza ez daukate argumentaziorik, orduan altsasu da baliabide politiko bat. Erabiltzen ari dira gure semealaben bizitzak, erabiltzen ari dira altsasuen hitza eta herria. Erabilpen izugarria. Edo nork ikusi dezakela. Baina, are garea da nola erabiltzen duten kasu hau eta gazteen ba, sufrimendua beren hildo politikoak miatzeko. Baina, bueno, pixkat ere, komentatu izan duzu bel, nona gazteen ez parte guztia, baina hainbat gazte, ia mila egun behar amatzaten kartzelan, prozesua basi zenetik, eta une batzutan horrein ja prozesuaren hasieran kurioso izan zen nola Madrilera eraman zituzten kartzelara, gero ja ere pixkate gerturatu izan dituzte, baina nola ere zuek bezalako familiak eta beste ima familiak sofritzen duten dispertsioa sofritu izan duzute, ezta? Bai. Guk askotan aipatu dugu eta guk sufritu duguna gaur egun familia askoak daude gure egoeran berdinean, gu ez gara izan bakarrak, eta guk bizi izan dugunean baita ere aldarrikatu dugu gartzelan egonda egon beharko zirela etxetik oso gertu. Eta horrela Euskal Herrian familia askok eta egoera oso gordinak bizitzen ari dira. Duela urte bat hain justu, bete zen abuztuaren bukaeran edo hasi ziren hurbilketekin, amaitu zen irailan, eta geroztik zazpi gaztek, gure semeak, daude Zaballan. Etxetik 60 kilometrotara, bizi izandako egoerak ikusitan, guretzat hori hasi ginenean bizitzen, esaten genuen jo hau bai da erresa, goiz berean joan egon eta bueltatu bazkaltzera. Baina aldi berean hori egia da, baina oso gordina da jakitea gure semeak han daudela, preso, beraien bizitzak ezin kudeatu, gazten bizitzen duten bai oporrak, bai ilusioak eta erabat moztuak, eta ez jakitua esunean zer gertatuko den beraien bizitzarekin. Eta hori da benetan zigor gordina. Kontutan izan badugula, edozein gazte bezalakoa, feria egun batean atatzen direla, juerga ospatzera feriak eta hori, eta bat batean ikusten direla gartzelan, batzuk 3 urte bizkarrean, iaia, gainean, eta beste batzuk 3 urte tapikoarekin, ez? Eta esaten duzu, goizeko bostetan, edozein herritan, egoten bat nimbatzara, jendea, badakigu nola egoten den, ez? Horren, nola bai gure gazteak, gure seme alabak, eta bai besteak, eta kontuta izan behar dugula, besteak baitere gazteak zirela, eta goizeko bostetan zirela, zabalik zegoen taberna zabalik bakarren dagoikoa. Orduan, bat batean hori, ateatzen zarela juerga batetara eta aurkitzen zarela gartzelan, egon dira 62 urtekin, 50 urtekin gainean eskaerarekin, orain daude 13, 12, 19 eta 2 urtekin, eta esaten duzu, hau eta logikorik, hau inion ez da gertatu, eta kontutan izan dezakegula, 2006an, Barne Ministerioak mandako datuak, 9.571 kasu antzekoak, bueno, antzekoak, parekoak edo istiluak gertatu zirela, estatuko indar Guardia Zibila, Polizia Nazionala, ziurtasun indarrekin eta hori, eta kasu bakarra tratatu den terrorismo bezala, hau izan da, esazukoa, eta eman mugitu duten kontestuan, eta eman duten tratamenduarekin.
Aher, non ikus daiteke hori? Hori da, gure zalantza aziratikan, eta jarretzen dugu, hiru urte ondoren zalantza berdinekin, eta ez dakigu noraino edo noiz arte izango den gure sufrimentua, gazteen sufrimentua, herrianen sufrimentua, eta... Gero, pixka bat komentatzea, zuk esan duzuna hori mila egun, beteko dituztela laster, abuztuaren 10ean, guk ere hasieratik esan dugun nola erabili duten prisión preventivaren gaia. Irmoa, epaia irmoa izan arte, badago baita ere eskubideak, ba, esaten dena, ez? Prisión preventiva erabiltzen da, bueno, dagoenean arrisku bat edo alde egiteko, edo ez betetzeko bete behar diren, eskatzen diren baldintzak. Gure kasuan hasieratik erabili da, eta zanda bazegola arrisku hori alde egiteko. Urte bat egon ziren gure lau semeek hemen bizitzen eta gainean bazeuskaten 50 urteko zigorra, eta hala ere hemen egon ziren bizitzen, beren bizitza normala arrunta aurrera eramaten. Eta bueno, ba, ikusi da hori ere izan dela baliabide bat gure semeak zigortzeko. Eta hain justu aste honetan Fair Trials erakunde giza eskubideen aldeko erakunde bada, eta beraiek zalatu duten nola erabili den Espainiako justiziak nola erabiltzen den hori, eta bueno, nola erabiltzen den bide hori zigortzeko, eta hain justu gure kasuak jarri da adibide moduan. Nola mila egun gartzelan epaia irmo izan gabe. Eta nola beste kasuetan ikusi dugu, ezagutu ditugu beste adibideak, non zigorrak benetan edo eskaerak oso potenteak ziren, eta irmo izan arte kalean egon dira. Orduan, hor ere desoreka. Baita ere Kataluniako presoekin gauza bera erabiltzen ari dira. Orduan, erabilpen politikoa eta zigorra unditzeko erabiltzen da modu hori, eta ez justiziaren hildotik. Lotxagarria da, hasieratik, bueno, audientziara juntzirenetik, pues, autoan agertzen zela itxak tesualak, ez? Van a la cárcel, entran en prisión, porque son hijos de familias arraigadas y las propias familias pueden propiciar la fuga de sus hijos. Esaten duzu, nundik, justu kontrakoa izan da beti, justu kontrakoa, eta bueno, kasu berdina oso gertu izan dugu Iñaki Urdangarin familia arraigada, eta bueno, honek izan du eskubide guztiak kaletik ibiltzeko, bere bizitza normaltasunera eramaten, eta eramateko, eta hori. Orduan, ez da logikari, esaten duzu, bueno, pues, farra ematen duela, baina era berean, sufritzen duzu, beraiek jartzen duten olako. Ematen du behatza begian sartu behar dizutela min gehiago egiteko, holako eskaerarekin eta... Aurrera eraman da justiziaren logika ordez injustiziaren logika nahita. Injustiziak edozein momentutan, hiru urte hauetan, baldin bazegoen aukera zerbait zuzentzeko edo amaitzeko gai honekin, justo kontrakoa gertatu da. Izan da, erakusteko zenolako indarra daukaten batzuek, zenolako helburuak badauzkaten, eta hildo beretik jarraitu du. Injustizia, zigorra eta eredugarri izatea. Bai. Biok komentatu duzu baita ere, nola hainbat mobilizazioa egin izan diren denboraldi honetan, kasua ezagutaraz izan da, jendetza mobilizatu izan da, bai Altsasun, bai Iruña herrian, eta geroz eta gehiago ezagutzen ari da, bai, estatu mailan eta internazionalean. Uste duzue, laguntza eskiniko dutela kanpotik zuen kasua, ba, ezagutarazteko edo alik eta eskubide gehien lortzeko? Nik uste dut gure helburu bat izan dela sozializatzea, zabaltzea eta jendeak eta gizarteak jakin dezan zen olako injustiziak betetzen eta gertatzen ari den zuzenbide estatu batean, esaten dena, zuzenbide estatuan. Justo kontrakoak, justiziak erabili da modu maltzurrean, modu errepresibo batean, eta gure ariketa hori hiru urtez jendeak esaten, jo, Altsasuko gurasoak leku guztietan agertzen zarete.
ba hori, ba argi genuenkan zabaldu behar zela gaia, eta salaketarekin nik uste dut begi asko daudela gure kasuaren gainean. Eta hori epaitu behar dutenak eta politikoek badakite ere. Altsasuko gaiak ez da edozein gaia. Eta edozein mugimendua eginda ere, orain badakite bai Amnistia Internazionala, bai Fair Trials, bai Europan, bai Amerikan ere, benetan ikusten ari da mundu mailan jendea gero eta jende gehiago badaki Altsasuko edo Altsasun edo Altsasu herri txiki badela, Euskal Herrian kokatuan dagona non injustizia izugarria betetzen eta gertatzen ari den. Eta injustizia izugarrik. Guk ikusten dugu eta jarraituko dugu. Irailaren 18an egingo da epaia eta buruan badugu alde batetik mobilizazioak ezin ditugula konkretatu edo zehaztu, abuztua tartean eta hau sortu delako baita ere mapatean, baina bai buruan dugu Estrasburgon egongo garela berriro, bai Altsasun edo zer antolatuko dela, eta aurretik abuztuaren 10ean beteko direla mila egun, eta bai Altsasuko plataformak antolatu ditu ekitaldi desberdinak. Igual orain aipatzen dugun edo beranduago, ez dakit. Bai, hau izan da elur boluta bat, ez? Txikia hasi zen, txikia komunitatean, eta hasitzen, baina ez gu bakarri hemen mugitu garelako, baizik gure atzetik badago jende pila bat eta jendea gizartea baita ere ikusi du nundik nora mugitzen ari garen, eta edo nundik nora mugitzen ari da estatua, holako bortikeriak egiten eta hori, eta bueno, pues boluta eginda hain handia, orain, abera, nahi bali baute, belek esan duen bezala, nahi bali baute, gelditu dezakete, eta hor geratuko da, komunitatean, edo bestela boluta aurrera jungo da, ez? Baina ez bakarrik gure indarrarekin, baizik, gizartea ematen ari den indarrarekin, ja, jendea dago nahiko erreta, hau ikusita, eta ezin dela honekin aurrera jarritu. Ba, ikusten dugu turra orain pasadela eta jendeak gure kamisetekin eta errepidean Altsasukoak aske. Ikusten dugu Brasilko foroan baitare egun hauetan azaltzen dela Altsasukoaren aldarrikapena. Ikusten dugu Kuban, ikusten dugu munduan zehar jendeak bai politikoki edo ekitaldi politikoetan bai oporretara joan da ere, eramaten dutela gure edo bandera edo gure kamiseta eta erakusten dute behira oporretan gaude edo politika egiten edo lantzen eta buruan dugu Altsasukoen bai injustizia eta aldarrikapena. Eta hori eskatzen dugu, ze azken finean gure gizartean gauzak oso efimeroak dira eta inbeste gauzak gertatzen direnez eta informazioaten gabe sortzen denez, gure beldur bat bai izan da ea jendeak edo jendarteak ahazten du gurea eta sortzen da beste historia eta estaltzen du gurea. Eta argi dugu badaudela gauzak oso garrantzitsuak, badaudela beste aldarrikapenak ere, badaudela injustizia izugarriak, gurea ez dela bakarra, baina guri tokatzen zaigu aldarrikatzea eta gogoratzea gurea. Eta beti ere baita ere zubiak eta elkartasunak sortzen edo eraikitzen beste injustiziarekiko. Ikusten dugu datorren irailan baita ere beste epaiketa bat egongo dela hemen. Gure kasuan adibidez, gure bi abokatu hor tartean daude baita ere. Baita ere daude bi psikologoak gurekin egon direla, bat guri gurasoak laguntzen eta beste bat gure semeei. Orduan ikusten dugu bai gurean, baina bai sortu behar dugula denon artean indarra eta hori jarraitzea gure borrokan. Koldo, Bel, mi esker hona etortzagatik, kasuari buruzko eman duzun datu guztien gatik, espero dugu irailean dena ondo joatea, besarkada handi bat eskaintzen dizugu zuei eta baita ere zuen seme alabei, eta espero dugu dena ondo ateratzea, zorte hona podi zugu mesedez. Mi esker, baina behira, bai gogoratu nahiko nuke, abuztuaren 10ean egingo da
ekitalditxo bat altxasun, da larun bata, baina goizean prestatu dugu bereinen igoera. Orduan, goizeko 9:30 igoko da bereinera, amaiketan uste dut egongo da ekitalditxo bat goian, baina altxasun bertan eguerdian 12:30 egingo da beste ekitaldi bat, eta arratsaldean ere. Mila mesu, mila musu. Orduan, informazio hori joango gara zehazten eta zabaltzen, baina bueno, ia jendeak entzun dezan eta pixka bat antolatzeko ere. Ekitalditxo politak bai mendira igotzea eta ezin duena arratsaldean izango du aukera berriro ere gogoratzeko eta indarrak biltzeko. Bai, animatzen dugu hemendikan pues hori Iruñi herria, baztango mendigo izalei pues hori pues ekitaldi polit bat izango dela eta goiza polit bat pasatzea bereinera igotzen, orduan gonbidatzen ditugu hemendikan, Hori, espero dugu jende animatzea, ahalik eta gehien, elkartasunela opatzera eta baita ere egun paregabea pasatzera. Hori da. Berriz ere, mila esker bioi eta zorte ona. Mila esker. Eskerrik asko. Mila esker.